Arratsaldeon eta ongi etorriak. Harritukitako amaren 9 urrena. Gurutze santuaren seinalea gaitik gure etxaietatik libra gaitzazu gure jaun eta jangoikoa. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Harritukitako Andre Maria, zugana gatoz arratsalde honetan, zure bihotzean gure barreneko kezkak eta posak, zailtasunak eta ilusioak ustera. Ez gatoz eskatzera, ekartzera baizik. Zugandik ikasi bai dugu, ematean duela gizon emakumeak ondasun iturri benetakoa. Ikusi zaitugu jainkoari zure bizitza osoa, zure baietza ematen. Ikusi zaitugu baita, Jesusen bizitzan zure amatasuna, zure izate osoa ematen. Gu ere gero eta gehiago, emankorrak, eskuzabalak izaten zaila gaitezela. Gure egoismoa utzi eta ikas dezagula, besteen nekeak kontuan izaten. Ez zaitzagula bihurtu, gure beharren konponbide erraz, besteen beharrekin arduratsu izateko eredu baizik. Ama ona, horixe da 9 urren honetako gure eskaria. Zure Elizara etortzeko alegintzen garen bezala, zaila gaitezela besteen beharrak gure bizitzan kontuan izaten. Izan dezagula otoitzaldi hau, benetan irakasbide. Eukaristia ospatzean, ikas dezagula zure semeagandik gure gorputzak ematen, gure bizia eskaintzen. Kontura gaitezela, aitaren aukeratu izateak, besteen alde gure buruak eskaintzea dakarrela berekin. Jakin dezagula, puskatua eta zauritua izateak, jarri zuela zure semea betiko Paskoan. Ikas dezagula benetan elkar maitatzen, horixe baita Eukaristia egitea. Maita dezagula gizon emakume bakoitza, zuk Maria, neurri gabe maite duzun bezala, amen. Errosaio santua, nahi gabezko gertakariak, lehenengoa jaunaren otoitza, Getsemaniko baratzan. Gure aita zeruetan zerana santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu Andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus.
Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Aintza aitari eta semeari eta Espiritu Santuari. Graziazko eta errukizko ama gorde eta zaindu gaitzaz orain eta gure eriotzeko orduan. Bigarren gertakaria, Jesus zigortua. Emaiguzu gaur egun honetako ogia, barkatu gure zorrak. Guk ere gure zorrodunei barkatzen diegunez gero. Ez gaitzazu utzi tentalien erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik, amen. Santa Maria, Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Santa Maria, Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Santa Maria, Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Santa Maria, Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Santa Maria, Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Santa Maria, Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Santa Maria, Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Santa Maria, Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Santa Maria, Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Aintza, Santa Maria, Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen.
hasieran zen bezala, orain eta beti gizaldi eta gizaldietan, amen. Amen. Hirugarren gertakaria, Jaunaren arantzazko koroia. Gure aita zeruetan zerana santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Agur Maria, graziaz betea Jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea Jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea Jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea Jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea Jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea Jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea Jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea Jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea Jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea Jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Aintza aitari eta semeari eta Espiritu Santuari. Graziasko eta errukizko ama gorde eta zaindu gaitzazu orain eta gure eriotzeko orduan. Laugarren gertakaria, Jesuse gurutze eramaten du. Emaiguzu gaur egun honetako ogia, barkatu gure zorrak. Guk ere gure zordunei barkatzen diegunez gero. Ez gaitzazu utzi tentalien erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik, amen. Santa Maria Jangoikoren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen.
Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure heriotzeko orduan. Amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure heriotzeko orduan. Amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure heriotzeko orduan. Amen. Aintza, Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure heriotzeko orduan. Amen. Hasieran zen bezala orain eta beti gizaldi eta gizaldietan. Amen. Amen. Bosgarren gertakaria, Jesusen gurutzeko heriotzea. Gure aita zeruetan zerana santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Aintza aitari eta semeari eta Espiritu Santuari. Graziasko eta errukizko ama gorde eta zaindu gaitzazu orain eta gure heriotzeko orduan. Erruki jauna. Kristo erruki. Erruki jauna. Andre Maria Santua. Jainkoaren ama Santua. Virginen Virginia Santua. Emakume graziaz betea. Virgine beti otoitzean zaudena. Erospenaren lehen fruitua. Kristo eroslearen laguntzailea. Elizaren ama. Apaizen ama. Jainkoaren sagaratuen ama. Familiaren ama. Gizon emakume guztien ama. Nahi gabeetako ama. Errukiaren ama. Grazia guztien etorbidea. Gaxoen osasuna, pekatarien iheslekua, nahi gabetuen posa, kristauen laguntzailea, hilzorian daudenen babesa, hilen atsebena, gure erregina eta Andrea.
Jangoikoaren bildotza zukentzen dezu munduko pekatua. Jangoikoaren bildotza zukentzen dezu munduko pekatua. Jangoikoaren bildotza zukentzen dezu munduko pekatua. Otoitz egizu gure alde jangoikoaren Madone horrek. Jainko jauna, zure semearen oinasetan, bere amak gurutzearen ondoan parte hartzea nahi izan zenuen. Emaiozu Elizari ere, Mariarekin bat egitea Jesusen nekaldian. Gero bat egitekoarekin piztu eran. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, agur erregina, ama errukiorra, gure bizi gozo eta itxaropena agur. Zuri deiez gaude ebaren ume erbestetuok. Zuri aiezka, antziz eta negarrez, negarre herri honetan. Ea bada, itzulitzazu gure bitarteko honorrek. Itzuli gugana zure begi errukitzu horiek. Eta erbestonen ondoren, erakutsi zaiguzu Jesus. Zure zabeleko seme bedeinkatu hori. O Bios bera, o errukior, o Maria Virginia gozoa. Otoitz egizu gure alde jangoikoaren Madone horrek. Jesu Kristo gure jaunaren aginduak irabaz ditzagun. Amen.
Senideok, gaurko honetan Jainkoa gure bizia argituko du eta horrek guretzako laguntza handia da. Eskertu diezaiogun, hasi dezagun Eukaristia. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jesukristo gure Jaunaren grazia eta Jainko Aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedi zuekin. Zenide maiteok presta ezagun geure bihotza, geure anima Eukaristia honetan parte hartu alizeteko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula Jainko guzti zahaltsua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun, odoitz. Oi Jainko, aita errukitsua, zure semeak gurutzean josia zegoela, bere ama Maria Virginia doatxua gure ama ere egin zuen. Egizu, haren maitasunaren laguntzaz, zeure Eliza, gero eta emankorragoa izanik, poztu dadila bere seme alaben santutasunaz, eta erakarditzala bere altzora, mundu zabaleko herrialde guztiak. Zure seme Jesukristo gure Jaunaren bitarte, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, Jainko eta bizi beizera, gizaldi eta gizaldietan. San Paulo apostoluak Korintotarrei egindako lehenengo gutunetik. Senideok, argaitzatela denek Kristoren zerbitzaritzat eta Jangoikoaren misterioa administratzailetzat. Eta administratzaileari leiala izatea eskatzen zaio. Niri dagokidanez, ez dit batera sola zuek edota edozein giza auzitegik ni epaitzea. Nik ere ez dut epaitzen neure burua. Egia da, kontzientziak ez nauela ezertan salatzen. Baina horrek ez du esan nahi,
neure burua errugabetzat jotzen dudanik, jaunak bainau epaitzen. Ez dezazuela beraz, ordua baino lehen epaitu. Itxaron jauna etorri arte. Ark argituko du ilunpean eskutaturik dagoena. Ark agertuko bihotzeko asmo gordeak. Eta orduan bakoitzak merezi duena jasoko du Jaungoikoaren gandik. Jaunak esana. Izan konfiantza jaunagan eta egin on dena. Bizi lurraldean eta zaindu leialtasuna. Izan bedi jauna zure atsegina eta emango dizu zure bihotzak eskatzen duena. Utzi jaunaren esku zure zoria, izan konfiantzarengan, berak ekinean jardungo baitu. Goizargiak bezala egingo du distira zure zuzentasunak, eguerdiko eguzkia bezala zure zuzenbideak. Munduaren argia dio jaunak, niri jarraitzen didanak izango du bizirako argia. Zurekin eta zure espirituarekin. Jesucristoren evangelioa San Lukasen librotik. Aintza zuri Aldi hartan, fariseuek eta lege maisuek esan zioten Jesusi, Joanen ikasleak zarri egiten dute barau eta otoitz, baita fariseuen ikasleak ere, zeureak ordea jan eta edan ari dira. Jesusek erantzun zien, nola nahi dezu ezteietara dituek barau egitea, zenar berria berarekin dutelarik. Etorriko zaie bai zenar berria kenduko dieten eguna, orduan, egun hartan egingo dute barau. Parabola hau ere zantzien. Inork ez du jantzi berririk urratzen zaharrari arabakia ipintzeko. Bestela jantzi berria ondatu egingo litzateke, eta zaharrari
ez litzaioke berriaren adabakia egoki etorriko. Ez du inork ardo berririk sartzen ere ez du inork ardo berririk sartzen ere zaharretan. Ardo berriak zahagiak lehertu egingo lituzke. Ardoa isuri egingo litzateke eta zahagiak galdu. Ardo berria zahagi berrietan sartu behar da. Ardo zaharrekin ohituta dagoenez ez du berririk nahi. Zaharrak hobea duk esatea baitu. Jaunak esana. Barau egin dezakegu senarra gurekin dugularik? Berez ez. Imaginau ezkontza batea juten gehala, eta ez deula ezer jaten. Orduan, bat ematek galdetuko zigun zertara etorri zea, orduan? Pena ematea? Hortarako gelditu etxean? Porque hori pasatzen zaigu, ez da? Barau egiten degunean, penazko aurpegia jartzen dugu, eta nola edo ala erakusten diogu geure ingurukoei barau egiten agri garela. Eta ez dakit, ez nahi sartuko hortan, hori hona dan edo txardan, baina bakoitzak badaki, nik esan baino lehenu. Barau egitea eta aurpegi txarra jartzea zentzuik ez dauke. Baina inolako zentzuik ere ez dauke kristau batek itxaropenarik gabe bizitzea. Azkenean fariseuak eta legamaisuek barau egiten zuten behaien maisua ez zutelako berarekin. Edo pertsona bat alargun gelditzen danean ez du barau egiten, baino garai batean jantziak eta aldatzen zituen, eta barau egiteko mota edo era bat zan horire. Eta baina guk barau egiteko motiborik badaukagu? Jesus gurekin dugu, Jesus piztuta dugu, eta guretzat dugu. Eta horregatik iruditzezat kristauoi geure barru-barriuen oso markatuta uki beharra dugula itxaropen hori. Itxaropena zer da? Zerbaiten esperuen gaudela. Eta zerren esperuen gaude? Kristauok ze espero dugu? Bera etortzea, bezarkatzea, eta jangoikoaren presentzian bizitzea. Gauz ederragorik badago? Ez dut bilatzen nik. Jangoikoaren presentzian bizitzea betirako. Ez? Hori da gure itxaropena. Berak maite gaitula, beraren maitasunak gu eraldatu egiten digula, eta maitasun horrek beraren presentzira emango gaitula. Hori da kristauon itxaropena. Kaja batean ekartzen digutenien gure zenideek geure parrokira, hemen egongo dala geure gorputza, baina gu geu jangoikoaren presentzian egongo garela. Eta hemen gaudenok edo hemen daudenok, hori eskatuko diogu jangoikoari, ardezala geure zenide hau bere presentzian, eta hori eskatzen diogu. Hori kristauentzat
da jatea bezalako txea. Arnaztea bezalako, importanteena, beharrezkoa, bezala hil egiten gea. Kristau bat itxaropenearik gabe bizitzen malima da, dago bizik, baino aldi berien hilda. Aldi berien hilda. Dijue, beraka, bere zulue egiten ari da. Eta kristauok itxaropenari esker ez gu ez beraka, ez gu ez eriotzera. Keba? Bizitzera goaz. Bizitzera goaz. Eta hori sinistu berdegu. Ez guzela lurrazpira inoiz ez, jangoikoaren presentzira goazela. Eta horrek, kargatzen dizkigu pilak, kargatzen dizkigu bizitza, kargatzen digu dana. Eta geure ingurukoek galdetuko digute, baina zuzedan dezu gaur? Ez dut ezerredan, itxaropentsu bizi naiz. Ez dut ezerredan, itxaropentsu bizi naiz. Boiz eskatzen diogu gaur gure jangoikoari. Zartu dezala geure anima barruen, geure barruen, itxaropen hori. Eta bizi dezagula, jangoikoaren presentzio horretan, jakinda, etorkizun batean, berarekin bat egingo dugula, bezarkatuko gaitula, hartuko gaitula, eta beraren presentzian, jangoiko aitaren presentzira, eramango gaitula. Zenide maiteok, gizadiaren salbamena hasi zeneko eguna ospatzean, egin dezagun otoitz elkarkin. Virginia Apal eta esaneko baten erraietan gizon egin zen Jainkoaren semeak, lagundi ezaiela fededun guztiei, Andre Mariak bezala jauna apaltasunez zerbitzatu eta bere nahia egiten. Egigun otoitz. Una zure pasuna abestuko betiren beti. Mariaren erraietan gizon eginik, antzinako profeten hitza bete zuen Jainkoaren hitzak, bete ditzala munduan Jainkoaren presentzia ezagutzen ez duten herrien gogoa eta itxaropenak. Egigun otoitz. Ezerezak gora jaso eta goze direnak ondasunez betetzen dituen jaunak, indar ditzala ahulak, kontsola ditzala triste bizi direnak, eta eman diezaiela bere laguntza sufritzen duten guztiei. Egigun otoitz. Hauna zure maitasuna abestuko betiren beti. Maria bere zerbitzariaren ezereztasuna ikusi zuen jaunak, ikus dezala gure ahultasuna eta ekintza handiak egin ditzala gugan. Egigun otoitz. Hauna zure maitasuna abestuko betiren beti. Hau dana eskatzen dizugu, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez.
Zenideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Onartu jaunak geure eskaintzak eta bihurritzazu zabamenezko sakramentu. Honen indarrez, Elizaren ama den Maria Virginaren maitasunean zutu gaitezen, eta gizu, salbamen lanean arekin estuago loturik ari gaitezela. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zorekin. Gora bihotzak. Ezkerra jangoiko gure jaunari. Egokia bai eta zuzen bidezko eta salbagarri. Nonai eta beti guk zuri eskerrak matea jauna eta guzti zantu jainko alguztidun beti ere korri. Eta zu behar bezala berenkatu eta gorestea, Maria Virginia ospatzen dugun egun honetan. Berak zure hitza bihotz garbi hartu zuen, bere Virginia Zabelean sortu eta Elizaren hasiera prestatu, sortzailea mundura ekarriz. Berak gurutze ondoan jainkozko maitasunaren testamentua harturik, Kristoren heriotzaz bizi berrira sortutako guztiak bere seme alabatzat hartu zituen. Berak bat egin zuen bere otoitza ikasleekin, apostoluak zuk agindutako espirituaren zaintzeu dela, eta horrela Elizak otoizlarien eredu bihurtu ziren. Zeruetara jasoa izan ondoren, erromez doan Elizari ama maitasunez laguntzen dio, eta Elizaren pausoak gidatzen ditu, jaunaren egun handia etorri bitartean. Horregatik santu eta ingeru guztiekin batean, gorezen zaitugu beti eta beti abesten dizugula. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu behar dauek zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak manez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliz harturik berriz ere eskerrak manez bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire oreigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Zera jauna, zu berriz etorri arte. Haude gora berri ona. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu. Zure eskerrak manez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako.
Eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure eta santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin eta Liz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna pizteko itxaupenean joan diren gure zenideak, gaur oroitzen ditugun Luis Mari, Teodora, Baltasar, Jose Luis, Rufino, Mari Carmen, Maite, Garbiñe, Vicente, Sagrario eta Madalen. Eta hildako guztiak ere. Arritzazu zeure aurpegiren argitan. Errukzak izkiguarrengu guztiok betiko bizi eritxe ezagun, jangoikoaren ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizalde guztietan zure dizke izan diren santuekin. Haiek batean gorezitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zure jainko aital guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta jaintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraitoz, bildor gabe kanta dezagun. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik. Emagozupak agurugunotan zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan zendo, betiko zeurinaren itxaupenean Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet neure pakea ematen, begira zure elizaren sinizmenari, eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala, ema Jesu elizari pakea, eman batasuna, erraga bizi behizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zurekin. Ema Josue pakea alkarri.
jangoikoaren bildotxa, ona munduko bekatuak entzen duena, zorion txua jaunaren maira deituak. Jauna, niz nahi zinor, zuen ere txantzartzen. Baina zazuiz bat, eta zendat jaunez. Egin dezagun otoitz. Erospenaren eta biziaren agiria harturik, auzpez eskatzen dizugu jauna, zeure lizak amaduen Maria doatxoak lagunduta, iragar dezaiela evangelioa
herrialde guztiei, eta bete dezala mundu osoa zeure espirituaren oparotasunaz. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, uhartxo bat, bukau baino lehenuo, bihar zapatua, bihar larun bata, hemen parrokian arratzaldean mesarik ez da izango. Arratzaldeko meza zazpiretan, harritokietan izango da. 6:30 novena, bederatzi urrena, zazpiretan meza eta meza bukaeran edo azken kanta salbea abestuko da. Beraz, bihar hemen ez da mesarik arratzaldean izango. Igandean bai, 11:00. Bedenkapena jasotzen dugu. Jauna zurekin eta bedengazaitzatela jangoiko alguzti dunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santoak. Zoazte jaunaren pakean. Aingero batek Mariari dio graziaz betea, jangoiko haren zemeari emango diozu sortzea. Goizarratxeta eguerditan, amagoresten zaitoko, aingero haren hitzak berak, guk ere zaten Eskerrik asko, etorri zeaten guztioi, zaindu zaitezte eta jauna lagun bihar elkarrik usten dugu, arratzalde eta gauon bat izan dezazuela.